naiz, 6. Bko ikaslean naiz. Saio honetan aurkeztuko dugu gure telebista saioa. Saio honetan hainbat kontu interesgarri joratuko ditugu. Izan eta Josek animalia buruz hitz egingo dute. Noaira eta Malenak egoera emozionala hobetzeko aholku batzuk emango dizkigu. Xabi eta Nikok patio jolasak azalduko dizkigute. Samantha eta Kristinak kutsadurariz buruz hitz egingo dute. Jaiko eta Kramek asmakizuna bat esango digute. Harri, Zairut eta Danielak gomendiok batzuk esango dizkigute. Orain bukatzeko, Ahmedek kotxei buruz hitz egingo ditugu. Kaixo, gu Izan eta Jose gara, 6Bko ikasleak gara. Txakurren buruzko hitz egingo dugu. Hauek inguruko bitxikeri batzuk esango ditugu. Txakurrak gehienez 250 hitz uler ditzateke. Gizakiak baino 4 aldiz gehiago entzuten dute. Zaunka egiten ez duenen arraza bat dago. 300 txakur arraza baino gehiago daude. Hanketan izerdigladunak dituzte. Txakurren hats, martxak edo huella daktilar sudurrean daude. Labor arrasakoak dira gehien jaten duten. Nire arraza gogokoena pastor alemana da. Eta nire ama Linoi da. Agur! Kaixo, gu Malena eta Noaira gala. Eta gaur baloretan egoera emozionala hobetzeko landu ditugun aholku batzuk kontatuko dizuegu. Etxean pozik egon. Baikorra izan ezpuntzatu gauza txarretan. Lasaitasuna transmititu. Lagunak lagundu. Pertsona ona izan. Ondo pasatzen saiatu. Gauza txarrak azutu eta saiatu disfrutatzen. Ez itxaso zure azerra familia lagun edo itzazlekin. Arete egin momentu eta pertsona totzikoetatik. Arazoak baditzuzu laguntzaskatu. Errespetu erakutsi. Irakaslengan konfiantza izan. Espero dugu baliagarria izatea. Agur amazezko be! Kaixo, gu Niko eta Xavier garra, Zengairoak mailoak ikasleak. Hitz egingo dugu patio jolasei buruz. Patio jolasak asteartea eta ostegunetan izango dira eta 6. mailakoa antolatuko ditugu. Txoko ezberdinak egongo dira eta mailakak aldatzen joango gara. Hauek dira txokoak. Txokoa pabiloia, bertan daude jolasak hauek dira soka, egurezko zankoak eta plastikozko zankoak. 2. txokoa. Frontoiak bertan dauden jolasak hauek dira. Gomazko pilota, raketak eta manopak. Egurezko kanguruak, irristatzeko taulak eta oztailak. Txokoa futbola, zelai, bertan daude jolasak futbola da. 4. txokoa, aterpe, nagusiak, bertan daude mahai jolasak egongo dira. Txokoa saskibaloia kantxa, bertan daude jolasak soka eta bolen dira. Patio jolasak ondo pasatzeko antolatzen ditugu eta errespetua eta umore ona eskatzen dugu. Ondo pasa, agur! Kaixo, ni Kristina naiz. Eta ni Samantha naiz, 6. ikasleak gara. Gaur kutsadurari buruz hitz egingo dut, eta nola lagun dezakegun hau zabaltzen. Kutsadura edo poluzioa edozein substantziak edo energia mota ingurumenean zor dezakeen desoreka edo kaltea da. Beti ondorio negatiboa izango ditu ezagik, eta ondorioz existentzia kaltetuko du. Kutsatzailea substantzia kimikoa edo baita energia ere, soinua, beroa, argia edo erradioaktibitatea izan daiteke. Orain ez kutsatzen laguntzeko ideiak emango dizkizuegu. Lehenengoa, produktu ekologikoa erabil eta sortu. 2. birziklatu. Plastikoen kontsumoa murriztea. 4. uranen eta energia elektrikoaren erabilera minimizatzea. Hau izan da gure aurkezpena eta espero dugu gustatuko zaizuela. Agur!
Kaixo, Guniko eta Kran gara, eta asmakizun bat botako dizuegu. Ea asmatzen duzuen. Adi egon, botilaren muturrean naukazu eta zinezkoa da edatea. Baina eskatzeko hogei duzu bi espainako iristea. Zer da, berriz errepikatuko dut. Botilaren muturrean naukazu eta zinezkoa da edatea. Baina eskatzeko hogei duzu bi espainako iristea. Zer da, Erantzuna maldi badakizue etorri zeigarren beko gerara eta agian sari bat izango duzuen. Agur eta sorte on. Kaixo, guk zeigarren B mailako Daniela, Arri eta Zairut ikasleak gara. Gaurko telebista saioan gomendioei buruz hitz egingo dugu. Ni Zairut naiz eta jolas batzuk gomendatuko ditut. Birus maijoko oso divertigarria da. Bi pertsona edo gehiagorekin jokatzen da. Jolasa 12 edo 16 euro balio du eta Amazonen erosi dezakezu. Ni Zairut Kaixo, Arri naiz eta orain liburuei gomendio batzuk emango ditut. Lehenengoz, Toda para una gomendatzen dut. Liburu oso ona da eta oso divertigarria da. Amazonen alduzu aurkitu. 10 euro baino ezik balio du. Ni Daniela naiz eta orain filmeen gomendioak emango dizuet. Magia eta abenturako filmak gustatzen bazaizkizue, Wiz filma gomendatzen dizuet. Eta Disney aplikazioan ikusi ahal dezakezue. Bertan film asko daude. Intensamente 2, Minions 4, Kung Fu Panda 4, eta denak divertigarriak eta zuentzat ezin hobe. Hau izan da dena. Agur, ondo pasa! Kaixo, gu Ahmed eta Esti gara. Gaurko sei buruz hitz egingo dizut. Munduan automota asko daude, motorezkoa, elektrikoa, gasolinazkoa. Gaur egun autoak oso garrantzitsuak dira garraiorako, emergentziarako, divertitzeko. Txarrena auto batzuk kutsatzen dutela eta batzuetan istripuak daudela. Niri gehien gustatzen zaidan kotxea Porsche 911W da. Nagusia naizenean kotxe hau beltz koloretan izango du. Espero dut gustatzea. Agur! Hau izan da dena. Espero gustukoa izatea eta eskerrik asko atentzioagatik. Agur eta beste bat arte.